Dago, hor dira, atzo, zaio nagusi honetarako zelkatutako launtziak eiadanik estatxak hartu eta pozizio ona hartu nahian, ikusleak toki guztietan kokaturik, gure helikopteroak eskainitako irudi horrek frogatu duenez, gogoratu lehen kaletik San Pedrotarren Libia izango dela, bigarren kaletik Oriotarren kanpa, hirugarren kaletik Kostapekoen Erreka eta laugarren kaletik Hondarribiakoen Ama Guadalupekoa. Hor dira San Pedrotarrak, azken estropadatan 15-20 segundutako abantailaz nagusitzen ari diren gizonak, gaur eta itsasoaren egoera ikusirik, ikusiko dugu nordan indartsuena. Erlojua martxan, korrika eta presaka epaileak banderatxoa jetxi du eta ondo egin du gainera, eta hasia da txanda nagusia. Eta Oriotarren patroi bezala gaur, Jose Luis Korta bera. Bai, nik uste dut ez dula ezer eskapoiten utzi nahi, ez? Orain arteko lanak ez die oso txukunak izan edo beak nahi bezain txukunak, eta bueno, ez du amurrek eman nahi eta beak barruan egotea nahi izan du, ez? Bueno, hementxe ditugu, San Pedro lehenengo kaletik, Orio bigarren kaletik, eta nolabait esateko, palka zer esango dugu. Aerodinamikoa ez, oraindik gehiago Oriotarrek dutena, ez? Nik uste dut aurranko txekapotak izako bat, ez? Hor dituzue Kostapeko gizonak. Atzo, denborarik onena egin zuten eta hau kontutan hartzekoa da, hori bai, 3 segundutan Kostape, Orio eta San Pedro izan genitun. Eta Kostape eta Orio txanda batetan, San Pedro beste batean. Hor duzu estropada eremua. Eta aipatu dugun bezala, San Pedro lehen kaletik, Ramon Erostar beren agindutara. Bigarren kaletik Orio eta gaur Jose Luis Kortak hartu dio erreleboa Txiki Larrañagari. Hirugarren kaletik Kostape, Joseba Arbonaren agindutara. Eta laugarrenetik Hondarribia. Eta patroilanetan Aitor Carrillo. Eta irudi honen arabera, badirudi, momentuz behintzat hirugarren kaletik Kostape ondo xamarrari dela. Eta bestalde, laugarren kaletik Hondarribia zertxobait atzeratu dela. Baina, pentsa ezazue, 23 minutuko burruka izan da lehen txandan. Hauek behar bada hobetuko dute denbora hori, baina ez asko. 22 minututik gora izango da seguruenik bukaerako denbora. Hondarribia, laugarren kaletik, arazo dexenteekin doa, Jose Luis Ezpizia. Bai, ikusten da atzeago dagola eta bestea, zertxo bate Kostape aurrea eruntz egindula dirudi, baina nik uste beste giroak eneko parekatuta dikoaztela, ez? Zuk aipatuta bezala, oraindik 22 minutu geratzen die, eta oraindik lan handia egin beharko dute, ez? Ez dakite Koldo Aldalurrek hor inguruan izango te duen izutza elkartekoen delegaturen bat, nahi nuke pixka bat beraien eritzia jakitea, ikusirik gainera ze gertatu den lehen txandan, etxean jardun da, ez dakit Santi Zumaran edo inguruan beste norbait izango ote duzun, Koldo? Santi Zumaran bera dut nire ondoan, eta berari egin behar da galdera hauek. Bueno, lehendabizi, zorionak, egin duzuen estropada hemen sartzeagatik, hori ere zuen helburua zelako. Bai, Holanda, baina, helburua hori izan da, atzo egueldi apurtxu eta izia eta erabandi hirugarren txandan, eta hor sartu gindian 6garren, baina gaur Leoko largu segitzen hartun dugura, eta, izan da mogura, ni gaurko estropadiaz nago pozik eta gizo organizazio aldetik, ikusiteko egun egokizia da gaur, baina nahi nuke esan arrezko apurba bebadola jentintzako, eta horreaz ez bat konformei. Gauzak bestela itxasoan ondo doaz, zeue antolatzen ari zarete, gauzak ondo antolatu dituzue, eta ez dago inongo arazo berezirik gaur lana uretan egiteko. Bai, gaurko gure satisfaziorik handizena hori da, organizazioen mailan, jente asko zorion dugu etxuan egon da organizazio guztiakin, zatez zelan gauzak ondo dauzela, bai jente tartetik, periodistak danak ondo organizata dagoela, eta ikusita da honi itxasua da hori, balizak hor dagoz, eta ez dira mobitzen, eta guk daukun satisfazio handizena gaur da, jentie hau estropade da remotia, eta zorion du, dagozen tripulazio guztiak, eta torran jentitza guztiak. Ederki Santi Zumaran, eskerrik asko, eta segi lanean, badakit presaka zarela, lanean ari zarelako, itxasoa eta lurra lotzen zeuen telefono horien bidez, eskerrik asko, elkarrezketa. Eskerrak, zeuri. Hor dira beraz lehen luze honetan, San Pedro eta Orio pitin bat aurreraturik, zertxobait atzerago momentu honetan Kostape,
eta Hondarribia laugarren kaletik asko sufritzen, Jose Luis Erkitzia. Bai, hor ikusten dena nabarmena atzetik hori da, ez, Hondarrabi. Beste hiruana, nik uste dut eneko parekatuta daudela, ikuspegi ez dugu oso jatorra, eta horren irudia, ez. Bai, nahiko parekatuta hiruak, eta Hondarrabiko, harritzekoa da, eta daguneko horren atzea geratzea, Ea, kanpoko baliza hauek hurbil dituzte, eta hor ikusiko dugu ziaboka egiterakoan, estropada laurden honetan, nolako abantailak ditugun. Euskal Herriko txapela hemen jokoan, ikurriña nagusia, dirurik ematen ez duena, baina horre gehien eman dezakeena bai. Ba, eta taldea ben arteko borroka hortan, lehia hortan pixka bat tanteo bat egiteko, Hasia da San Pedro, Orio ere bai, Kostape ere bai. San Pedro Oriori 2 segundu, eta beste 2 segundutara, hor nunbait, Kostape, 6 segundu beraz. Lehenengoak hirugarrenari, handator Hondarribia. Oraintxe, bete-betean, ziaboka egiten, guk karturiko denbora hor duzue, 5 minutu, 29 segundu. Eta irudietan, Jose Luis Korta, orain Patroiak Erne, Korta, Ramon Erostarbe, Joseba Arbona, Aitor Carrillo, Lekeitio aurrez aurre dutela, bueltan, hortxe, lan gogorra. Estropada eremu berezia dugu hau, gogoratu, eta gaur dugun olatu honekin are eta gehiago. Hemen nik uste dut talde honetan, gaurko txanda honetan aipatzekoa dela, Kostapen lana, ez? Atzo lehenengo egintzun, atzokoa bastarre utzita. Ikusten dugu San Pedron ziaboga hor. Bai. Baina asko zabaldu zailo joan egintzaio, Eta bigarren tandan honetako untziak erakusten ari dira, zergaiti dauden hain zuzen ere Euskadiko txapelketan, beraie direla momentu honetan agian faltaren bat da, baina indartsuenak eta denborak ere horixe diote. 5 minutu eta 21 segundu San Pedrok, 2 segundu gehiago Oriok, 5 minutu eta 23 beraz, 5 minutu eta 27 Kostapek, eta 5 minutu eta 29 Hondarribiak. Hor ikusi dituzue, guk harturiko denborak, diferentziak, Koldaldalurrek epaimaian jasotakoak, eta hemen Oriotarren kanpauntzia, ikusi brankaldean, nolako palka dute, aurrekoa haundi xamarra ez delako, bestela... Eskutatu egiten nor barruan. Kaskarreko eder hartzeko moduan. Bai, aipatu leheno ikusi dugu errepikapena, San Pedro ziabogortan, 3-4 segundu galdi ditu, baino aixa gaina, Bai, joan egintzaio, bai. Joan egintzaio, eta oso zabal eman du, ziaboga. Bueno, eta lehen azizara komentatzen, Kostapeko elana, eusten ari dira. Bai, atzokoa, tanda desberdinetan izan zen, eta horregatik, pixka harritzekoa zen. Baina, beti aipatzen dugu eta kontuz euki berda talde hauekin, ez? Beti izendatzen dira 2-3 talde gailurrian edo goien daudenak, eta bestiak azpijanean azaltzen dira, horrez, gertatzen da, Kostapena dau aipatzekoa, eta Getari gaur hemen ez dagona, eta talde horiek, ez? Azpitik datozteen horiek, isil-isilik laniak goten eta konturatzeko egun batetik bestea, konturatzeko batzuk, ez? Goiko muturrean iristen dira, eta aipatzekoa da lan neko polite egiten ari direla, 2 tosta aurrerago, jakina helikopteroak ezkenitako irudi honen arabera hori aurretik, hortxe orain 2 patroiak, Erostarbe eta Korta untzia zuzen eraman nahian, olatuaren abantaila hori aprobetxatu nahian, hortxe biak oso polita da bien arteko lehia, benetan ikusgarria. Ba, eta talde horren artean, 2 talde horien artean ez dago burua guain hemen sariri badago, ez dago alkarren arteko erronka hori, ez? Eta, San Pedron aldertikan, hori, 8 estropadetatik 7 irabazi ditu, eta gaurre hori mantentzeko, alde handi hori esateatzeko moduan, ez? Arazoak izan ditu Jose Luis Kortak, untzia pitin bat trabeska ia jarri zaio, baina hortxe ari dira. San Pedro eta Orio estropadaren buruan, 3. Kostape dator, atzean Hondarribiarren ama Guadalupekoa untzia. Gaur istilurik gabeko taldea ez da izango hemen, ez? Ikusi dugu lehenengo ziabegan San Pedro oso txarre mandula, orain ginada txiki bat egin dula Oriok, eta nik uste hori txandako kontuak izango direla gaurko itsaso ikusirik, ez?
Hor dira San Pedro tarrak, Ramon Erostar beren agindutara. Balka ederra hauek ere. Hor ikusten da aldea, ez bagan dagonean taldea edo olatuan gailurrean, ez hor badirudi bat izugarrizko abanta abailan dijoala eta besteak geldiri dagola, ez hor zen momentotan kokatzen den trainera, ez? Baina ez dago diferentziarik, Ez, olatuak aprobetxatu eta nik uste du San Pedro zertxo bat aurreago da. Orain dute olatu polita. Eta ikusteko da hemen delegatuen artean, untzi bakoitzak olatua ondo edo gaski hartzen duenean, ze keinu, ze oiu eta izaten diren, aprobetxatu behar dago gaur dagoen itxasoarekin, olatua goi-goian hartu eta metro eder batzuk egiteko. Oraintxe berriz ere beste olatu bat, San Pedro eta Oriorentzat. San Pedrotaren ikuste hobetoxeago hartu dutela. Horre patroiaren helburua izaten da olatuarekin barruraino sartzea. Oriotarrak ere bai orain olatu polita dute. Hortxe dira Oriotarrak, aurretik San Pedro, azen nolako estropada. Oriok justuan itxixamarra, asko arriskatu du Jose Luis Kortak. Hirugarren hor dira Kostapekoak. Eta Hondarribia oso atzean dator, oso atzean. Ez da normala, Hondarribikoak egiten ari diren lana, aurrenekotik atzera geratu die, eta bueno, neko lanakin datozte, ez? Eta nolako gora berak estropada batean. San Pedro aipatu dugu kanpokaldean Ziaboga eskaxa egin duela, etortzerakoan ikuste Orio, luze horren lehen zer esango dugu, 500-600 metrotan behar bada aurreare hartu du, eta alderantziz amaieran, ia Lekeitio gainean zela, nik uste hor Oriotarrek pixka bat porrote egin dutela, eta San Pedro abantaila hartu duela berriro, ikusi dugun bezala. Bai, luzero bat naiz eta oso murritza izan, ez ikusten da, zatika nola dagoen, ez zuk esan bezala, lehenengo laurdenean, Oriok aurre hartu dio, Ziaboga dela eta erdi parean neiko parekatu dira, ikusi du hor Kortak egin duen fallo txiki hori, eta hor badirudi hori aprobetxatu dutela, eta gero aipatzen duguna, ez? Olatuan alde horrekin barrura lehenago San Pedrokoa sartu dira, ez? Bigarren Ziaboga honetan berriz, San Pedrokoak zabalago sartu dira, eta balizan estuan nik uste dute abiadura handiagoan atera direla Orio baino, ez? Bai, Orio oso itxita sartu da, eta irteeran arazo gehiago. Bai, koste egin zaio indarrakin irtetzea, ez? Eta lehen Ziabogan izan diren aldeak gutxi gora bera mantendu egin dira bigarren honetan, batipat San Pedro eta Orioren artean. 10 minutu eta 35 San Pedroko entzat, 10 minutu eta 38, 3 segunduren aldea Oriorentzat, 10 minutu 54 Kostape, eta 11:29 Hondarribitarrentzat. Eta zeuek aipatzen zenuten Hondarribi ez delari gaurkoan beste batzuetan bezain ondo, eta datoa hortxe dago Portugaletek lehen tandan, 11 minutu eta 16 segundu egin ditu bigarren Ziabogan, 11 minutu eta 29 Hondarribiak bigarren honetan. Kontutan hartzeko datoa eta ondorioak ateratzeko moduko ere bai Hondarribiko gizonentzat. Kale hori argi dago gaur eskaxena dela itxuraz, izuntzakoek arazoak izan dituzte, Hondarribiak ere bai, baina hala ere diferentzia iruditzen zaite haundi xamarra dela. Bai, hori da, beti aipatu dugu Hondarribia hor dagola, ez? Aurreko multzu horretan, eta bueno, hemen dago, ez? Laugarren demoriko taldean honorezko tanda honetan dago, ez? Baina, bueno, lehenengotik geratu da atzean, eta zerbait arraroa gertatu dute zaion, ez da normala. Ez dakit ez ote den oberena izango beraiei galdetzea, zer gertatzen ari den, edo Frantxis González gurekin dugu. Frantxis, gaur zerbait arraro ari dira komentatzen gure komentaristak. Ez da normala, Hondarribi azeratik ainatzen gelditzen. Bai, egia esan gure nahiko harriturik gaude, badakigu laugarren kalea ez dela ona, baina ainatzen geratzeko ere, Zer esplikazio emango diogu? Jendean, mutilak beraiek dira, ala? Bai, mutila berdina dira, pare bat aldaketa atzoko ekipoarekin konparatuz, baina bestela ekipo berdina da. Beraz, kaleari bota beharko diogu momentu zaitzakia, ez diogu beste zer bilatzen horrela egiteko. Ez dago beste azalpenik, momentuz ez dakigu ezer. Eskerrik asko. Bale, zuei. Kezkatuta Hondarribiarren delegatua, eta hau da hau,
gaur duten lana, batzuk keska eta aurrera begira, ez gaurko eguneko nolabait porrota baizik, eta horre sorrerazten duen buruko mina, ez? Bai, buruan, gaurko estropada badago, baina ia gaurkoa bastarre utzita dago, ez dago, datorren aste erdian dagoen Zarauzkoa, Espainiko txapelketa, bertan dago kontxako klasifikatoria, eta nik uste dut gauz hori buruan leku gehiago hartzen dutela gaurko egunekoa baino, ez? Eta eguraldi txarra egingo balu Kontxan, eta Euskal Ligako 2 jardunaldi Zarautzen, eta buelta buruari, ez? Bai, buru jate bat, egunero, bat dela eta bestia dela. Aizu ez altzaizu iruditzen San Pedro joan egin dela, abantaila lortu duela, eta Orio 2. postuan datorrela pitin bat atzeraxeago, irudi honek hori frogatzen du? Bai, abantaila hori, trainero baten abantaila darama aurretik San Pedrok, aruntz lehenengo luzean ere zertxo bat aurretik sartu da, eta gero, hori gertatzen da, ez? Luzean gora bera handia gertatzen die, eta aurrengoan ja ze gertatzen den, ez hor ikusi behar. Hondarribia atzean, 4., 3. Kostape, hauek ere galdu egin dute eta desente gainera, Orio 2. eta aurretik San Pedro. Irudiak behar bada engainagarri zuerta daitezke, baina nik uste badela bai abantaila San Pedrok lorturikoa 3. luze honetan. Bai, hori mantenduko diote ja, ez? Ikusten da taldea berak ongi ikusiko dute atzean datorrela bestea, eta orain, nik uste dut inala ingo dutela Ziabo Galden txukunena denbora asko galdu gabe hartu, seguratzea, eta azkeneko luzi honetan ikusirik 3. edo 2. luzean zer egin duten, aber hor ja amaiera emateko modua daukaten, ez? Ikusten da, San Pedro, Oriotarren untzia ere ikus dezakezue, aurrekaldean duten palka berezi hori ikusi, diferentzia bada bai. San Pedro, segurutik jotzen hor, Ziaboga egiterakoan, hor dira Oriotarrak, 5 segundu, Kostape 3. azalduko da. Irten ere San Pedro ongi irten da. Bai, zabaltxiago hartu du eta hori, ez? Batetik seguratzea eta bestetik indarra edo abiadura ez galtzeko, ez? 5 segunduren aldea bien artean, San Pedro hori 16-14, hori 16-19. Kostape 3. dator. Eta Hondarribia atzean. Laizter azalduko zaigu, gure pantailaren goikaldetik. Nik ez dakit ura hartu duten, morala galdu duten, arraunketa erritmoa bertan bera joan zaien, denetarik behar bada. Bai, horrela gertatzen da, iristen zea honera, papera ona edo lan txukun bat egiteko asmotan, edo zer gauzagatik gauzak aldatu egiten dira, eta ja, amur ematen duzu pixka bat, eta juten za, gaurko eguna lehenbailen pasadeila eta bilarkoan pentsatuko dugu, ez? Horregatik, bere leku ez dago, ez? Bakarra, kondizionantioin bitartez, bera etortzen zera eta kito, ez? Pentsazazu, Portugaletek 17-26 egin du, 3. Ziaboga horretan, eta Hondarribiak, hor duzue denbora 17-15, hor nunbait, 9 segundu gehiago Hondarribiak Portugaletek baino, ez da normala. Ikusi du baina ez dutela espaleatu ere egin, eta arraunean erabat gehatur egin gabe egin dute Ziaboga ondia zabal hartuz, eta bukatzea, ez? Ofizialtasunak beti bere garrantzia duelako, hau etxek izan dira denbora ofizialak, ofizialak izango direnak, 16 minutu 14, San Pedrorentzat, 16-19 Oriorentzat, 16-44 Kostaperentzat, eta 17-25, zeuguk esan da bezalaxe, Hondarribitarrentzat. Tarte handia beraz, eta ez dakit Orio eta San Pedroko ordezkariak nola ikusten dituzun hortik, Koldo, urduri aldira? Lehen nik uste pixkat urduriago zeudela, orain pixkanaka, bai Salaberria, bai Olazabasti, San Pedro eta Orioko ordezkari nagusiak lasaitzen ari dira, nik uste gauzak bere onera etortzen ari direla, eta aldetxoa handitzen ari den bezala, urduritasuna ere joaten dela. San Pedroko jakina urduriago, Euskadiko txapeldun izatea beti gauza garrantzitsua dela. Bueno, gero hitz egingo dugu, bi klubetako ordezkariekin. Orain hasierako apunteak begiratzen ari nintzen, baserri eta hemen San Pedro 2. 12 baietz. Ez dakit. Alderantziz San Juan Darrei, Kostapekoi 8 baietz, 8 galantak. Bai, hori erdiz erdia xertatu dute, ez? Nik uste dut beste zenbaki bat aurretik jarrita, ez? Ikusi San Pedro tarren untzia,
Ba, izan dugu txandako kontua direla, eta bueno, edozer gauz gertatu leiteke, Lehen kortari joan egintzaio untzia zeharkatu eta orain erostar beri. Bai, pixka bat ukertu egiten da ontzia eta gero olatuan eragina horre ja izugarrizko parrastade emate du eta bai, horre izaten da hori hankekoan laguntza eta denan beharra hori zuzentzeko, ez? Hala ere abantaila daramate. Hor da guleik helikopteroa ia gainkailean irudi xelebrea izaten da hau. Horrek ere lasaitasun ematen du, naiz eta bueno, txapuza txiki bat egin, aurretik alde pixka batekin jotea, hori zuzentzeko ere beste lasaitasun batekin, ez? Baina ikusten da orain Hondarrabikoan ikuste dut izugarrizko lanak indabiltzaztela hauek, Bai, hala da. Beste guziak ere bai, baina hauek, bai, gero da buru jatea, ja morala galduta eta horrela zaudenian gauz guziak dena gaizki ateratzen dira. Jaun Andreok badatoz, Euskal Herriko txapela dago hemen jokoan, urrezko domina eta ikurrina. Burruka bizian San Pedro eta Orio, abantaila San Pedro tarrek hartu dute eta eusteko moduan behar bada, baina arrokeria handirik gabe. Olatua aprobetxatuz orain Orio tarrak, baita San Pedro tarrak ere. Nor baino nor, Polita eta Erne, ezagun ahaztu Santurtzik eginikoa lehenengo txanda. Azkeneko luzean jan egin dio, ez? Eta orain ere sobrante handirik ez da ikusten, ez? Zertxo bat San Pedro aurretik dijoa, baina bueno, olatuan eraginez parekatu egiten dira, ez? Horri izugarrizko oiuak izango die barren hortan, ez? Olatuan gailurrean igotzian, orain eman izugarrizko ejuak eta jendi hortxe, ez? Bere honetatik ateriak, ez? Ikusten da gaina sumatzen da ontzia ongi dijoanean gainean, ez? Orduan ematen du izugarrizko poza eta arrotasuna arrauna egiteko, ez? Erostarbek hartu du orain beste olatu bat, korta ere hortxe da, San Pedro eta Orio. San Pedro txapeldun izango dugu, hortxe San Pedro tarrak. Nik uste dut esan litekela olatu baten aldea, ez? Hori da. San Pedro nagusi, San Pedro tarrentzat 21-22, hortxe Orio. 3-4 segundu, 3 segundu terdi guk hartutako denbora eta azerre da Jose Luis Korta. Trainera baten aldea atera dio, ez? Hirugarren Kostape dator. Bai, horiek beren puestoa finkatuta daukaten, nik uste dut ez dutela gehiago arriskatuko, ez? Brontzesko domina berea da eta bueno, horre istilu bat izatea txorakeioa da eta bueno, beren lekua aseguratu eta nahikoa ezik, nik uste dut oso paper ona dela, ez? Hortxe dira, orain bai. Bukatu dute, 22 minutu pasatxo, 22:07 guk harturiko denbora, eta Hondarribia erabat atzean. Nolabait ezateko lehen txandan Lekeitioko izuntzako eginikoa errepikatzen ari dira. Bai, haiek ere, laugarren kaletik lehenengo aruntze heldu dira, baina ikuste zaiote luzero erdia iraun dute, baina izugarrizko lanak datoztela hori, lehen aipatutakoa. Batetik morala, bestetik zure buru atzetik ikustea, eta lehenbailen gaurkoa pasade dila eta astu eta aurrea, ez? Hemen ondorio batzuk atera beharko dira. Orain artean 15-20 segundu, 10 ere bai izan dira, baina beti 10 segundutik gorako abantaila izan da San Pedro. Gaur, itxaso gogorrakin, 3 segundu bien artean, beraz indarrak ez daude arrotasunez jarduteko modua, baizik eta nahiko parekatuak eta honek interes handi bat emango dio denboraldi bukaerari. Orain zarautzen 2 jardunaldi, datorren 15ean izango gara, eguerdiz Euskal Ligako estropada hori emateko baita ere, Zarauzko bandera prestigiozko bandera da, gero estatu mailako txapelketa, Santurtzi eta Kontxa eta arrokeria handirik ez. Eta ia bukatu dugu esate baterako, egin beharrak eginak egon behar dute. Ezan dizute, diferentziak ez direla, ematezun San Pedrok azken 2 aste hauetan nagusitasun desentea zuela, baina gaur Orio gainean izan dute. Bai, Orio gainean izan du da, baina honek erakutsi behar du, itxaso txarrean neko parekatuta egongo liakela, ez? Ez da nik uste kontutan hartzeko zergatik gaurko estropadan ikusi dugun bezala gora bera handiak izan dira, ez? Bateko ziaboga direla, besteko ura sartu edo ginada bat edo beste, ez? Hondarribia orantxe, 23:45, nik uste Uriez gainezka datorrela Guadalupeko hauntzia.
Eta, bueno, nik uste dut iritsi direla gerature egin gabe barrura anuntz jouteko modua, baita hori egiten ari dira. Ja, gaurkoa bukatu dute eta erabat bukatu lehenbaien eta kito, ez? Zai, oraindik ez dira arraunian gerature egin, eta nik uste dut kaiaraino barruraino horrela jarraituko direla, ez? Eta lehen aipatzen genuna, ez? Gaurko referentziak, olako egualdi baterako itsaso modu baterako baliogarriak izango liak, ez? Baina, nahi iruditzen zait, ez dela oso kontutan hartutzekoa horregatik, ez? Estropada baten barruan gora bera handia gertatzen dira, eta nik uste dute gaur patroi lan handia zegla, eta egitano jatorrizko indarrak negurtzen zaila dela, ez, olako estropada batean. Bueno, megafonia bidez epaileek emandako denborak entzuten ari gara, eta ez dakite Koldo Aldalur lankideak denbora horiek hartu ote dituen edo? Denborak baditut eta Jose Julian Olazagasti Oriotarren ordezkaria ere badut, denbora gonoko txeat, 21 minutu, 52 segundu eta 71 euneneko San Pedrok, 21 minutu, 55 segundu eta 57 euneneko Oriok, beraz, 3 segundu azpitik, 22 minutu, 7 segundu eta 89 euneneko Kostapek, hau etxek irulenen denborak, eta horren ondorioz pentsatu behar, Zapore Gazi eta Gozoa, batetik Gazia, irabazterik ez txapelketa, beste alde batetik Gozoa, nolabait, ikusi delako San Pedro azkenengo estropadatan zuen nagusitasun izugarri hura, eskat moztu egin dela. Bai, erremedioi gabe guk gorak akon beharra zaukago, ez? Eta gaur ikusi estropa oso polita, bere eraginare baik, Jose Luisek gaur egin duen estropa, ez? Bueno, aspaldiko urtetan ez, olako estropik ikusi eta bauan garaia, olatu haundi xamarra egin ikustegu. Beti ikusi izan du izkio giro txarrak baino trapalak baino bagal luze hauetan ez ginen alako estropik ikusi eta gaur ikuslearentzat usteat oso estropa polita izan dela, ez? Pentsatzeko aldek itsaso zabalean, itsaso pixka dagoenean, aldeak ez direla hain handia. Bueno, tribulazio ona irabazten nahi izenen, beti nahi izatek bare otia han egiten dek bakoitzen lana eta, ez? Eta diferentzia handienak gehienetan izaten ditu golako girua danen. Baina gaur alata ere, bai aurrenegotan dan eta bai bigarrengon ikusi izkiu balkarren ondo nibiliala, naiz giro honek zenbait diferentzi emateko aukera emateun, ez? Jendeak, zaletuak komentatzen dik, hori jok talde handia zaukak, mutila asko zauzkak, eta hauek hain denboraldi gogorra gertatzen nahi den honetan, bukaerarako, estropada nagusi horietarako, pronto izango talderiko berena. Bueno, gauza, desberdin ditu, zenbaitek trainerutako denboraldia bakarrikan prestatzen dik, eta guk danea jotzeio, ez? Eta zer esan nahi duen horrek bukaerako ikusiko jo, gure erreserba bat zauzkau, gaur bertan atzoko estropatikean 5 aldaketa izan dituk. Eta bueno, ikusiko jo, nola reazionatzen da, nola etortzeian bere honea. Ohandikan Espainiko txapelketako han utzitako indarraik faltako zaizkiok, ez? Esaten ari gaituk, denboraldia gogorra eta luzea doala, estropada asko direla, ados aduete horretan, ez aldira gehitxo? Bai, gehi egituk, nik etzakitago nola konpondu lehike, baina, alegin egite izkio, baina urtetik urtea, hemen arazoa sortzen dek, azte nahi gehituk, ez da, azte hori nola moztu, zaila izaten dek, jendiak ilusio baldin bauka, eta estropak nahi baldin baitu, antolatze izkitek, baina askotan buru belarri ezertan pentsatu gabe, ez, eta zenbait taldentzako kaltegarri izaten dek. Eskerrik asko, eta animo. Animo bat zauzkau, ikusiko jo mendikan aurrea ze gertatzen dan. Eskerrik asko zuei. Eskerrik asko. Hor da, Jose Julian Olazagasti Oriotarren presidentea, bien bitartean irudietan dituzue denborak eta laister izango du Koldo Aldalur lankideak San Pedrotarren presidente jauna bere inguruan, seguru. Hor da, zailkapena, Euskal Herriko txapelketa nagusian San Pedro nagusi, 21 minutu, 22 euneneko. Hori jo, 3 segundutara, Kostape, 22-0-6, eta Hondarribia, pentsatzazue nolako estropada makala egin duten 23-55, lehenbailen astu eta entrenamentutan berriz fin, urrengo saioari begira, eta urrengo saioa datorren aste honetan zarautzen izango da, 14 eta 15 estropadak benetan garrantzitsuak, Zarauzko banderak badu izen handia, eta baita ere Euskal Ligarako 2 kanporaketa daude hor, beraz, puntu asko Baserri.
Bai, bi egunak puntuatzen dute eta ikusi behar ze gertatzen den, ez? Beren etxeko estropada bertan berak geratu zen, Hondarrabikoa, eta denak aleginak egingo dituzte aldeen forma honenean azaltzea egun horretan, ez? Bueno, dirudienez hortxe dugu, San Pedro Tarren ordezkariarekin gure lankidea, Koldo Aldalur zuretzat txanda. Jose Manuel Santos da, bai, gaur ordezkari lana egingo duena, zoriona lehen da bizi. Eskerrik asko. Batetik, zorionak eman beharra dago, zuek erabazi duzue Euskadiko txapelketa hau, bestetik hori jotarrak ere animozo dira, gaurkoan aldea txikiagoa izan delako. Bai, egia esan eta momentu batzutan uste nuen beha proba sartuko zigutela, ez? Gaur itsaso oso txarra zegon, gu gurutzatu gera, bueno, ni Euskal Telebistako monitorrean bider ikusi de, eta uste nuen ez distantzia txikia geldituko zala, mintza beha proba sartuko zigutela. Alde txikiago aldago horrelako baldintzatan ur geldietan baino. Bueno, gauz gu argi daukagu, ez? Itsaso txarra ez da ona inorrentza, eta itsaso txarrean sartze diran ez da bakarri indarra, perizia eta beste gauza de bai jokuan, ez? Eta orduan, bueno, emateu ur manson baino joku gehiago itsaso txarra. Esaten ari nintzen hori, Santos, batetik horrelako tankera, itxura honetako eremu batean egin behar delako zuen Donostiako bandera hori, ezta? Eta ez dakit jendea animatzen ariko delako, eta agian San Pedro aldean kezkatzen ariko direlako, ez dago kezkatzeko motiborik. Ez, ni uste ez. Momentu honetan oso fuerte gaude, eta ni uste Kontxako Donostiako ikurriñarentza de bai oso fuerte azalduka gara. Hombre, guretza ez da esango ona, baina ni uste danontza hobeto esango zala kompetentzia gehiago ukitzeko, ez, espektakulo eta, bueno, espektakulo guzti gora joateko. Eta ez dizu, guretza hori ez da ona ez, baina, bueno, espektakularentza ni uste hobeto esango zala kompetentzia gehiago. Beraz, bukatzeko ez zoazte kezkatuta etxera. Ez gaude kezkatuta, eta ni uste ez gerala kezkatuko. Eskerrik asko. Bale, zuei. Hor dira beraz, Jose Manuel Santosen eritziak, ikusi dituzue Lekeitioko irudiak, polita dena beti dotore azaltzen da, bai telebistaz eta bai edozein tokitan, eta bukatu aurretik Euskadiko txapelketa gaur